Bana, markagailua. Hemen hau, mailan artean, giroa ikusten. Guantxe, geratzen naiz mai batian, hola, ez dakit kartetan ari dian. Demoi gara ikan da? Da zertan aritzaten? Zertan? Klavito. Klavito, hoi ajeakin zeikusirik bauke, o? Gaur ez zerre. Ondo, konzentratuta ikuste ditut hemen, bolei txapelketarekin. Utziko izuet hemengo audioekin. Bat. Huts. Maybe. Baina mikrofona zanga bi. Zetako. Zero. Amezketa. Bueno, gaur nahiko partia bikaina hemen ikusten duguna, bitaldena, eta bueno, tanto erra. Iker López! Hemen giroa berotzen ari da, ikusten dezuenez. Klavito! Ezin izan du salatu Astasoaren Kidea, bosna markagailuan. Sei eta bost. Gerozta gehiago, taldeak saiatzen ari dira, 3 ukitutan ematen jokaldea. Hori importantea, ondo prestatu behar da erasoa, ahalik eta eraginkorren izateko. Makillari ematea, beti dakar. Tanto galtzea. Askotan tantoa iteran presaz, tantoa galdu iten da. Burua erabili behar da eta hotz.
kolokazioarek geozta saren ondotikan. Izan ez geoz, eraginkorragoa. Zazpina markagailua. Kanpora juntzaio errematea Asteasuaga beren kideari 8-7 Agustinen alde. Behatzi eta 7. Amaika eta 7. Amabi eta 7. The answer, my friend. Amalau eta 10. Gaizki ulertze horiek garesti ordaintzen dira. Bata bestean gatika. Amaika eta 14. Amabost eta 11.
Kanpora, ozta. 12-16. Ondo, alturaz baliatuz, ikutu du aurretik. Behatz puntaz, 17-12. Hemezortzi eta 12. Hemeretzi eta 12. Kanpora funtzaio, Bihurrikeria 14 eta 19. Hace defensa, está su Arrabek. Larrua garesti saldu nahi dute. 15 eta 20. Oso ondo hauzi, 21 eta 15. Irabazi dute gaurko lehen partida Asteasuarraren aurka. Zoriona bi taldeei kiroltasunez jokatzeatik.
jantzita. Txapelketa gora beratxua egiten nahi da ekipoa, ez dugu esango ona. Ni oso kritikoa naiz eta badakizue. Garia okindegia! Garia okindegiaren Bruce Springsteen kantamen ondoren aurkeztuko dizuet. Kafe Iruña da beraien aurkaria eta beraien kanta. Ez da euskal talde batera. Ia ba, arbitroa, lehen hasiko dugu partida. Eta huts, kafe Iruñaren alde. Ikior David konexioa. Frutua eman du. Bat eta hiru. Latza, Patxiri, Ikiorrek egin diona, 2 eta 3. Lau eta 2, Fernando errematean bitartez, lortu duna. Sarean
Patxik lortu duna. 5-2. Sakez ere lortu du. 4-5. Blokeatzen lortu, 6-4, Kafe Iruñaren alde. Azte jokaldia, otara ondo inda. 5-6. Kanpora. 7-5. Oso ondo altxatu du galoia. 6-7. Vale, está diciendo el chico del sonido que va a tener que poner las cosas como estaban antes, porque no hay algo que no le está funcionando a él, que hay un ruido ahí. Bueno, ikerako erremate horiek oso zaila defendatzeko. Aruan! Atzi eta 7. Behin baloia sarean gainean dagoen. Eta nor baino nor benetakoa da hor. Zortzi eta 10. Kolokazio pixan motza geratu zaio, 9 eta 10. Patxi ere adi.
Mentxinpartak atarako dira benik. Amaika eta bederatzi. Pasain da, kolokazio bera. 10 eta 11. Kanpora junda, 11. Partiduaren erdikalden 11 berdinduta. Eta sarean geratu zaio asmo. 12 eta 11. Oso ona kolokazioa urrutitik. Osokiarra eta ondo bukatu da bide. Ezin izan du patxik blokeatu. Oso zaila da, hortik ateratzea da gaina pasatzea sarea bestaldea. 13 eta 12. Pasaintzaio kolokazioa patxi ez eskatu ezer epaileari. Ez daukazu arrazorik. Hor bai, hor arrazoia irabazten duzue. 13 eta 14. Jokoa zaharrakin sorprenditu dute baingoan, Maria Auzindegia taldekide. 15 eta 13. Amasei eta 13. Amalau eta 16. Partido oso politia ikusten ari da. Goitik eta salto eharra Inez. 17, 14. Hemezortzi eta 15.
partidu guztiak gogorrak dira. Maila parekatzen ari da Tolosaldea. Kolodei lanaren esker. Parekotasuna handia dago talde guztien artean. Inde zaio kolokazioa, 16 eta 19. Hogeigarren puntua egin du Gariak. 20 eta 16, azken sakea beraien eskutan. Eta 21 eta 16 Gariak irabazi du Kafe Iruñaren aurka. Zoriona bi taldei. Berriro ikusiko ditugu Agustin Eneako kideak eta beraien kanta gogoratuko dugu. Eta hauen paren babes taldea. Tierra se llama miseria. Escape taldearen bestea. No conozco la palabra libertad. Secuestrado en una guerra. Torturado y preparado para matar. En una mezcla. Soy solo un niño que no tiene identidad. Enseñado por asesinar, me han dejado olvidar.
Bakizue, ordutegi estuak gero eta ezin atzeratu. Hor sarea muitu da asko, Ben dauzkeu sare asko plaza honetan, Larramendi auzoan, tartean hemen neskatxa aurrera ez esan duen. Zeinen alde zaudete. Lotxati baina. Eta babesen alde. Arriskutsua gehiago arriskatzea. 4-1. Eta 4. Sorprenditu ditu keinu horrekin. 5-2. Defentsa kanpora, 3-5. Hemen txokonetan dauden zaleak, zeinen alde daude. Zeinen alde daude. Eta 5. Sarea ikutu du bizarrak egin eta ez du bizarrik egin. Dago izan. Hauek sobratuta daude, kanpora zegoan jokaldi baten, berreskuratu eta berriro, erremate honaz, tantoa.
Azpina markagailuan, berdinduta norgehiagoka. Ben zelaian ondoan gaudela entzuten dugu. Hiru ukitutan egiteko jokaldi alegia. Ondo prestatzeko erasoa. Aize pixkat ere arrotzen ari da, Larramendi Ozon eta horrek zaitzen du kontrola. Atzoko moduan Uzturri ere diskutatzen ari zaigu. Hace defensa que ikusten ari da. Kanpora jotzaia zen errebatea. 10-9. Eta 9, aldenik alde ibiltzeko altxagarra dagoia. Goxoki erra jarri izkiote. Azkenean aprobetxatu, bigarrena. Amairu eta 9. Oso ondo horrezka. Baina hori bai, azkenean, kontrolatzen duena egiten du kantoa. 13 eta 10. Justu nire pareto gau zain, borroka elegantia, 14 eta 10. Merito handiko defentsa.
11 eta 14. Hamabi eta 14. Goitik berako errematea 15 eta 12. Amairu eta 15. Areskutxo adia hoik. 16 eta 13. Barruan! Ez da goiti berakoa izan, baina ondo bildu du eskuarekin. 14 eta 16. Hemezortzi eta 14. Haze kolokazio politia. Haze goxoki. 19 eta 14. Oidea bezala. 15 eta 19. Eta 15. Babesek dauke bere eskuan azken sakea. Eta partidua bere garatzeko aukera ez du aprobetxatu. 16 eta 20. Sarean geratzen zaio errematea da, 21 eta 16 gailendu da, babes taldea Agustínean aurka, zorionak italdei.
dizuet, alde batetik eta hemen gertuen, kioskotik gertuen dagoen taldea, Asteasuarra ote! Alza la mano si te gusta el chocolate, alza la mano si te gusta el chocolate. Pedro Mayo, Betiranían, Pedro Mayo, eskuduan etenda, Pedro Mayo. Eta beraien aurkariak, urdinez, Pollos Mújica! Alde zuenen, ja partida hasteko alde zuenen, bestela atzeratu ingo gara, mila esker. Eta partida hasiko da. Asteasuarra B, Pollos Mújica. Pollos Mújica B, Asteasuarra B, bat. Asteasuarra B, iru, Pollos Mújica B. Iru eta lau. Asteasuarra B aurretik.
Gelditzeko dugu. Berriro sakea. Barkatu, Berdinketa markagailuan, 5-0. Bederatzi 7, Pollos Mujika aurretik. Amar 8, Pollos Mujika aurretik. Asteazurrak bederatzi, Pollos Mujika 10. Nahiko parekatuta partida.
Berrinketa Makailoan, Amabina. Blokeo ona, Pollos Mujikan aldetik eta kanta behientzat. 13-12. Amabost, Amabi, Pollos Mujika, Amabost, Azteazu Arratek, Amabi. Amasei garrena, Pollos Mujika. Amabost, Amasei, Pollos Mujika aurretik. Emesortzi, Amabost. Azteazu Arratek, Amasei, Pollos Mujika emesortzi. Beste bat, Azteazu Arratek, Amazazpi emesortzi. Hemezortzi eta 19 estutzen dira gauzak.
ezina. Berdinduta bi tanto falta bi talde. Oso zaila geratu zaio Patxi. Hori izan marroi bat, Patxi. 20 eta 19. Pasa egin du. Nahiko egin du pasatzen. Eta ez du lortu aurpegiarekin pasatzea. 20. Tanto haitzenunak irabazten du. Tentsioa dago, kenduko dugu musika, zentzuten da hemen. Eta lurra jodu! Toños muzikak irazi du 21 eta 20, Astea Suarra bere gaurka. Zoriona bitalde! Bizi nahi dugu! Abalima. Bizi nahi du, tano, bizirik egon nahi dugu eta taldeak ebai, bizirik segitu nahi dute txapelketan. Gaur behintzat, danak ligila batean sartuta, azken ligila jardunaldia, eta hemendikan ja klasifikazio bat aterako da, eta biharko gurutzak eta bihar ez dago bromarik ja. Hurrengo partida aurkeztuko dizuet. DJ postundik gertuen dagoen taldea, Orbela taldea. Eston letra aberatsa dauke, la bestia. Beste poeta batek egin da. Hauen aurka, Eguzki Lore, Astea Suarra, barkatu, nereak etxa, Astea Suarra taldea. Roten Amairon abestiarekin, Zaparra, Arrola bale artean. Hasi da partida.
Gaine gogorra tokatu zaizu. Saiakera importantea. Eta bost. Zazpi eta bi. Zortzi eta bi. Zein importantea da ondo jartzea besoa, gorputza. Hautantza bat bezalakoa da. Behatzi eta bi. Oso non guai kontan, 3 eta 9. Lau eta 9. Bost eta 9 eta gerturatzen. Azte zuarra taldea. Sei eta 9. Hamar eta 6. Hamaika eta 6. Blokeo asma, kanpora gultza edo. 12 eta 7. Zortzi eta 13. Zortzi eta 13.
14:10. Hamaika eta 14. Amabosten hamaika, azukena bat edo sare baten galtu izateak ez. Amabi. Amazazpi eta Amabi. Zortzi eta Amabi. Garaipenetik gertu horrela taldea. Sodorezka. Kanpora errematea. 19 eta 12. Amairu eta 19. Gogoratu, biarantetana, gorrita batean bien partido guzti. Ez dago luzapenik. Gorrita bat hogei izan ditugu. 14 eta 19. Hogei eta 14. Azken tanto izan liteke Orbela taldearen alde. Sake oso ona, gortitza. 21 eta 14 irabazi du Orbela taldeak. Asteasuarran kontra. Zoriona bi taldeai. Beti tirontasunez. Etenik ez dago hemen, etenik ez dago. Hurrengo partida, Triangulo taldea gorriz. Chandal Nike, gratis era pista, cara, vega con la mano de revista, tu chica me está rayando, dile que no me resista, si no paras de push, está la pista, final, Hawa, todo va bien, venimos de abajo, no viene que perder, follow de drip, hemos quedado otra gen, empiezo para la reta que me quería joder. Triángulo en la horta, ¡Pollos, música!
prest. Kirol latza, jende piloa, Larramendi auzoa. Herriak egindako txapelketa herriarentzako. Herritarrekin. Partida hasia, bat eta huts, Pollos Gurrika. Barruan! Kapua, markatu. Txalo batzuk ere entzuten dira, oso ongi etorria dira, barruan dago jendean, Kandi. Sake motzak zailak dira defenditzen. Berriro moztu du eta sare ondoan utzi. Zein da markagailuan, berdin duta partida. Beste batek, dioten bezala A2. Goiztu mara egin, Pollos Gurrikaren alde tantoa.
Tanto gogorra, berdinketa hausteko, 9 eta 8 jartzen da horretikan, pollos mojikan. Zortzi. Kanpora, 11 eta 8. Bederatzi eta 11. Zaila rematea. 10 eta 11. Oso kolokazio horrekin. Gogoratuko dugu, arauetako bat dela, kolpatzea baloia eta ez laguntzea. Arruan, marre bere, 12 eta 13. Amairuna, berdinduta partida. Hala una berdinduta berriz. Ados, bi talde. Kolokazioa zabaltzeko xokia. Amados de Navalau, tanto gorra, triángulo de alde.
Oso ondo. Azkenean, jokaldi berezi batzuk ere ateratzen dira partidan zehar, hau oitako bat. 16 eta 15. Oiek atzeak atea baina bestela asko altatu. 17 eta 16. Kanpora. 17. Besotik heldu da nahi dute aliatu. Bukaera arte, bi talde. Arruan! Ondo gurutza dutako erematea. 18 eta 17. Txokoa bilatu du, behatzetatik. 18. Zate, besotik ez lepotik ez dut aliatu goie. Ansia ez da baten lagun hona, kirol honetan, 19 eta 18. Barrunda eta barruan izan da, 19. Uztarri biri joaz. Uztarri beren. Kankora, 19 eta 19. Trianguloren alde. Trianguloren azken sakea izango da, irabazteko aukera. Haze oparia. Haze unea, egarri oparitzeko. Honegina, tanto baten falta, musika fuera, guazen entzutea. Zoriona bitaldei partido polita eskaini zuen. Haupa Tolosaldea, txapelketak aurrera larrai, Stone Vino da hemen, hurrengo partida,
Garia okindegia, txuri jantzi da, bere maestri. Zasamurra izango, Babes taldea! Que separa el bien del mal, mi tierra se llama miseria y no conozco la palabra se prestaba en una guerra. Artiduari, hasiera emango dugu. Eta goetekin. Durante va hablando de vez en cuando. Sí, pero eso me lo tengo que poner aquí. Sarean geratzen zaio errematea. Apa, Julen! Bat eta huts, Babesen alde. Hemen gaude zaleen artean, eta nire ondoan bi promesa, goleieko bi promesa. Nola ikusten zuen hemengo maila? Nire ondoan, eneko dut, eneko boleien, asizan togo boleien, eta gaur egon, Gaur egunen nani jolazten eta anondo. eta zemuz boleien, ze ikusi duzu kirol honetan? Egia esateko lagun asko ditut eta oto pasatzen dut. Oso txatia, nahiko hain du? Sí. Bina bardira, Babes Garia, nor baino nor? Desde que llegamos a Auto a la 1. Y mañana hay que estar aquí a las 8. Entonces, Agustín y yo. Álvaro del Camargo. Hau eta hiru Babesen alde. Ahí, ¿quieres que te traiga una celebridad? Venga, te traigo una.
Eta aipatu bat ditut nola ez lagundu egiten gaituen babesle guztia. Babesle horoko, Keller, Ordinox, Erduaien, Zerrainox, Txantxangorri, Agirre Estankoa, Tolosako ostalaritza eta udaletxea. Mil esker denai, Lambroa ere bai barkatu. Ikusien bizarduen gaizki begiratzek. Horatu bai, kamisetak salgai dazkadula, txozna berdean, oso merke gaina. Hiru erosi ezkeo batekan merkego. 20 eurotan 3 kamiseta eman ditzakezuen eta toloboloiei laguntza eharra eman. DJ postuan ere, azken pintza batzuk, asteazkenen galduzianak. Norbait konturatu bali bazan. Hemen daude gintzak. Norbaitek galdu bali baitu, pasa dira hemendik. Beste boltsa txuri bat, bisagarrakin ere bada hemendik. Konporta bat egiteko mono. Hasi segure gerratea moduan, zorionak hemendikan Esteban Eruzki taldeko kideari, berandeon izan homentzien urte betetzen.
Kanpora jutzaio. Babesen aldeko tantoa. Amabost eta 11 Gariaren alde. Amasei eta 11. Amazazpi eta 11. Aitatasuna oso ondo etorri zaio Bitorri. Hace el bloqueo, balón. Goxoki daitza. Hemezortzi eta 11. Eta hemezortzi. Arean gartzaio ematea. Goxoki dabiltza. Errotxapean. Abestiak dio, baina errotxapean ez daude Goxoki. Gazteak borrokan. Eta 12. Amairu eta 20. Sanko borrokan. Haze politia zan, eta sareak jatu zaio. 14 eta 20. Kanpora sakea, 21 eta 14, bukatu da, Norgeia ona, Garia, gailendu da, Babesen aurka.
Zoriona, bitaldea. Horrela taldearen ereserkia goazen bertsio original hori entzun ondoren, Kafe Iruña! Emango diogu hasiera partidari. Gogoratu, streamingen bitartez jarraitu daitezkela partido guztiak, gaur eta biharko, Aupa TV YouTubeko kanalen, edo Instagramen, Koloboleiko Instagramen sartuta, eta hango lotura jarraituta. Oso txukun ari dira ematen. Horrela, kompetentzia bizkat ingo irela, telebista generalistei. Eta pozgarria da ikuste hainbeste jende gure lagun, gure bideo honetan, mila esker denai, mila esker auzoain.
hace bloqueo a Ikerre. Oso la Mónica. Kanpora jutzaio Maurori kolokazioa. Mila esker txerrari, hemen testigo hartzeagatik markagailurik. Kanpora jutzaio Ikerri. Kanpora, 6-5 Kordelaren alde. Publiko zaio Igorri errematea, 6-a, berdinduta markagailuan partida. Zazpi eta 6. Zazpina. Zortzi eta zazpi zuloa bilatu du Berasak. Campo de Juna Matías, campo de Baloi. Alegia ona baina, behatzi eta 8. Hauxe bezala, Matías campo, 10 eta 8. Eta 8.
oso ona defensa eta rematea. Biak eta tanto lortu horrekin, Asar. 9 eta 11. Hamar eta 11. Ankora zute zaio Maurori nahikoa induna, saretik ateratzen badu hori, 11 berdin duta partida. Amabi eta 11. Zaren gaien gutna alegi guztia. Egin nahian. 14 eta 12. Kafein uñan alde. Ezkerra sartu lor. 13 eta 14. Amalau eta 15. Eskerrik asko, Fernando. Hamasei eta 15. Hamaseina. Iurrikeria inor. Patxi. 16
Eta guainko astindure, bai, hori de bak, ipatxi. 17, 16. Hemezortzi eta 16. Ondo, jolastu duteno, alderik alde, sorprendituz 17 eta 18. Pero lako lanak segitu galtzeko. 19 eta 17. Kanpora. 18 eta 19. Tanto berauti hauek, besoak, agarrotan dute dira, lontu. Zorte guztiarekin bai hori ere bilatu behar da. Barkamena salta, 19 berdin duta partida. Bi tanton, bila. Kanpora, 20 eta 19, azken sakea Kaferuinan eskutan. Eta lokea, bailikera! Aurreko akatsa gonponduz. 20. tantoare bai, 20. tantoa egiten dunak bere ganatzen du partida. Musika kendu duen tensioa entzungo du. Alde batetik eta kioskotik urrune, Asteasuarra taldea!
batetik, gehien aukariak, Agustinera! Epe! Hau bai! Aizuenen, árbitro Amayosa. Igual yo en algún momento me pido directamente aquí, mejor yo con todo Chile, que me acerquen aquí, yo creo que me podrán incluso venir a dejar. Vale, sí, mejor hacemos eso, pero gracias. Astea Suarrak, 3, Agustinera, huts! Laugarrenak, Astea Suarra, 4 eta huts! Lehenengo puntua Agustinera, 1 eta 5! Bigarrena jarraian, 2 eta 5, Astea Suarra aurretik. Berdinketa markagailuan, 5-5! Eta Agustinereak aurretik jarri da, 6 eta 5!
Asteasuarrak 6, Agustinenak 8. Eta berriro ere markagailuan berdinketa. 8 markagailuan. Agustinenak 11, Asteasuarrak 8. Borrokatu baino ezin izan dute. Tanda egin da, Asteasuarrak 9, Agustinenak 14. Asteasuarrak 10, Agustinenak 15.
11. Agustinera aurretik. Agustinera gama 19, Astezuerra 11. Eta amaitu da partida. Agustinera 21. Astezuerra 11. Mila esker, beraza, polizia egiteatik. Eta horrengo partida aurkeztu baizuet. Alde batetik. Eta kioskotik urrunen 19:90. Eta bera bestia Basoren de Iabarra, Rate Amairu. Eta behien aukariak, kioskotik urrinen, Txurreria! Eta behien arrez alesti. Akuntru! Partida azteko ongi joango zen, demoraz ez galtzeko.
Txurreriak bat, 19.90 Kutx. Berriketa markagailuan eta agurtzen ditugu zazpigarren dizukoak, balkoidoan, konkurritua. Alpazuek! Berriro ere berriketa, Dina markagailuan. Txurreriak lau, 19.90 bi. Lau, Txurreriak bost. Hori da, gorputzeko zati guztiekin ematei dago. Saken ezik. Sakea eskuz egin behar da. Ongi ikusi du zuloa honik. Eta berriketa markagailuan, zein da! Txurreriak sortzi, 19.90 zazpi.
19.90 Kamaika, Txurreriak, 14. Ja. Txurreriak, 12, 19.90 14. Pare-parean, bi ekipoak. Berriro ere berdinketa, 15-15. Eta 19.90 horretik jarri da, 16-15. Txurreriak 16. Eta berriro. A ver, publikoa pixka berotu, venga txaloiek! Eta berriro horretik Txurreriak, 18-17. Eta horik berriro berdinketa jarri du markagailuan, 18. Berriro, emeritzi! Eta horretik Txurreria, emeritzi! 19.90 emeritzi, Txurreriak 20.
Eta musika genduko dugu. Horrina, horri. Ea zeinek irabazten duen horreia okau. Txala, guazen! Apa Barramedi! Komentatzen didate, mesedez, txostrako barran, pizkanak ajun trago hartzen ze, nahiko beteta ometa da. Protokolo. Mila esker eta lasai tragoa lementzago data. Eta aurreko partida aurkeztuko itzulet. Alde batetik eta hemen kioskotik gertuen Denez, C5 Eta horien aukariak, arrasaz, Zaikin! Alazue, bero bantzan! Eta txikia! Xo! Laudeten azkaratak! Adikura duen, ea degan batera ongi egitea lortzen dugun! Zatrakoak, eskuekin zerretan, ikotetxo eman! Ikarekin bitxaro egin! Eta bien abizkoaz baina, lau golpetxa sorbalbeta! Tuki ezan eta lau golpetxo buruan! Hauzen baino dikueta! Eta partida, astera doa, Zaikin, Denez, Zaikin!
Denez, 3, Saikin 1. Denez, 6, Saikin 1. Bigarrena, Saikinek, 2-6, Denez aurretik. Denez, 9, Saikin 5.
Tenés, amamos, Saikin Zazpi. Tenés Tamazazpi, Saikin Sortzi. Deme. Tenés Saikin Amaika, tenés Emesortzi. Eta amaitu da partida. Tenez 21, Saikinek 12. Zorionak, bi ekipo eta zorionak Larramendi hau batzuen. Es un sueño parecido no volverá más. Y me pintaba la cara y las manos de azul. Y de improviso el viento de aquí no me llegó. Y me echó a volar en el cielo infinito. Mesedez kantxa.
bitartean aurkeztuko dizuet partida. Alde batetik eta txuriz kantxan dauden bakarrak Euskadi Keba! A ver, 19:90, canchera, mesedad, 19:90. Tintotin. Komunitatea, errepasa bateko moio. Euskadi Kebateko prezioei. A ver, patatak biterdi. Kubran posterdi. Bertetan. Eta beste aldetik gara 19:90. Bitalea ja zelaian eta laizzer hasiko da partida Euskadi Keba 19:90 Euskadi Keba! Euskadi Keba 2. Dago afizio Euskadi Kebapena. Atzo
Zale ugari zituen. Zazpi eta bi, 19.90 aurretik. Diecinueve bederatzi, Euskadi Gerak bi. Amaika eta bi. Zarreila hartu dute, 19.90koek. Alpa Euskadi Gerak, lo hartu gabe. Guazen! Kansa egin diate, hirugarrena, 3 eta 2. Bloqueo, latza, laugarrena, 4 eta 2, 19.90 aurretik. Amalau eta 5, 19.90 aurretik. Zazpi eta 4. Zortzi eta 4, 19.90 aurretik. Bederatzi eta 4. Eskertzen da esfortzua, kirolari hauena. Afizioa gaizki behiatzen. Eta 19.90, 15, Euskadi Gerak 9.
amasei, markagailuan, 19.90 aurretik. Amazazpi, amaika. 19.90, amazazpi. Euskadi Kebab, amaika. Emerzotzi, amaika. Emeretzi, amaika. Amabi, emeretzi, 19.90 aurretik. Amairu, emeretzi. Amairu, 19.90 azkeneko sakea. Amarau, Omei, 19.90 Omei, Euskadi Kebab, Amarau. Amaros, Omei. Eta hogeita batearena, 19.90, hogeita bat, amabost. Mila esker biekiko behi, daukatzen. Hauxe da jaia! Alde batetik eta kioskotik gertuen txurria! Arkutu! Arkutu! Hau! Hau! Eta bestetik alde batetik beste aurkarien aurkariak Fotocafe! La niña de la tienda, la que no te gustaba me recuerda.
Venga, beste pieza bat, bardoien bat, tromboia, zale guztiak hemen dazkak, kitxuiten! Estela, mikrofonoak iriako nago, Txalabero bat, balkonieko espontaneari, musikari aparta, eta partidu bi jarraitu dugu. Fotokafek 8, txurreriak 4. Eta barruan, txurreriak 5, fotokafek 8.
Txurreriak 10, Fotokafek 13. Amamos, Amar. Txurreriak 11, Fotokafek 12. Fotokafek 17, Txurreriak 12. Amalau, 18, Fotokafe aurretik. Fotokafek 19, Txurreriak 14. Azken sakea Fotokafek.
Amabost, hogei! Amasei, hogei! Amazazpi horrena, amazazpi, hogei! Eta bukatu da partida, hogeita bat amazazpi fotografia etxapatu. Bueno, bien equipo, ¡Rafa Zuek! Eta hurrengo partida aurkeztu baizuet! Alde batetik eta bentzez! Ama! Ai. Ataska urtagatu da, ama! Eta behaien aurkariak, atzo abestia aldatuta, guazen! Bidu! Bueno, eta bi ekipoak prest daudenen, ea partidua hasteko. Eta partida hasia! Babes B, Ama! Taberna!
Eta berriketa markagailua, mana, bat. Lau eta bi. Lau ama, Babespe bi. Sei eta bi, ama aurretik. Bederatzi eta bi, ama, bakatu, iru sortzi, Babespe iru, ama, sortzi. Hamaika iru. Hamaika Babespe iru.
Bost eta hamaika. Ama aurretik. Bost eta hamaika. Agapora. Amabi bost. Ama Gamarau, babes bet, bost. Sei, amasei, ama aurretik. Amazazpi, zazpi. Hemezortzi eta zazpi. Eta zazpi! Eta hogeita bat garrera! Hogeita bat eta zazpi! Ama irazle, zoriara biekutoi!
Eta beste alde ligan, beltzez, Jurre! Klasiko batekin, Santaleko gol! Bi ekipoak prest bari baude, Nezure Patxi. Eta hasi da partida. Bita huts, Jurre! Jurre hiru, fotografe huts! Fotografe bere lehenengo taldean du, bat eta hiru. Lau eta bat, Jurre, aurretik. Hiru eta lau.
8, fotokafek 4. Yure Kamar, fotokafek 6. Yure Kamaika, fotokafek 7. Sortziarena fotokafek 8 eta 11. Fotokafek 9, Jurek 14. Jurek 12, fotokafek 10.
11 eta 15. Iurre aurretik. Fotógrafek 12, Iurrek 15. Iurrek 16, fotógrafek 13. Amazazpi eta 13. Fotografek 14, Iurrek 18. Amabost eta 18. Iurre aurretik. Amasei 18. Iurre aurretik. Iurrek 19, fotokafek 16. Eta hogei abita bat amasei. Iurrek iaz, zoriona, bi ekipoi. Sound System, Invitate Combination. Piden dónde está el puto dinero, hijos de puta. Banqueros, políticos, empresarios, sois la puta lacra de esta sociedad. Hay guerra,
Aurkezten dizuet, urreko partida, alde batetik eta urdinez, kioskotik gertuen, 19:90. Eta kioskotik urrutien behaien aurkariak, Laja Saikin! Epe, si, va, espera, barkatu! Ya está. Daukat lio bat kamisetekin. Esaten jate, hemen lagun batzu baditugu despedida dutenak, eta komentatzen jate, Ane, Italiara omendik joa, eta Marta, Belgika, Euskal Herria uste dute ikasteko, bidaia, mi, apazuek! Eta nahi dezuenen, zelaia edo sake edo aukeraketa egin, eta aldan, azkarren, partidoa hasteko. Aupa zuen! Aupa Larramendi, mila esker Larramendi auzoi, Kolobonei 11. txapelketa, bertan egiteko aukera emate batiken. Mila esker!
Babes B, lau, 19.90 Kutx. Bi eta lau. Babes B aurretik. $19.96, Babes B, bost. Zazpi eta bost. A ver, hemen. $19.90, sortzi, Jose Nicolete. Sortzi eta bost. Babes B, 6, 19.90, bederatzi. Amaika eta zazpi, 19.90 aurretik. Amabi eta bederatzi, 19.90 aurretik.
Txapelketak 14, Babes B 9. Amasei eta 9. Eta hemen zazpi. 19.90 aurretik eta Amabi eta 18. 19.90 aurretik. Emeretzi, amairu. 19.90 emeretzi. Babes B, amairu. Hogei garrena indute, 19.90, hogei eta amairu. Eta bukatu da partida. 19.90, 21. Babes B. Mila esker, mi equipo de alegría cómica. Hogeita bat, amairu, larkatu ez. Aztu zait esatea. Hogeita bat, amairu.
Alde batetik, hemendik kioskotik gertuen, Ama! Ikaitarekin bitxalo egin, eta ie, abizkoaz batera, lako pentsasun aldeta. Tuki esan eta lako pentsasun Eta bi ekipoa prez daudenen, Baizanen, eta arbitroak nahi duren,
Zaikin 3, 10, 10. Amasei, Zaikinek 3. Txalo batzuk, Zaikinentzat, eta bera animatzen ditugu, duelta bat egon, markagailu bai. Lau eta 17. Amak 9, Zaikin 4. Bost eta 9. Eta jokatu da partida, 21 eta 5. Zorionak, bi ekipoei, Armazun! Itxaropen ari gera, arratsalde honetan
Aupa! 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 Eta bestaretik, berbez, beren aurkariak, Denez! Goxu, etxaiz, goxu, etxaiz, goxu, goxu, etxaiz. Eta bi ekipoak prez ditugu, kantxan. Patxi, abiso ematen denen, hasten da partida. Denez, lau, Euskadi Kebab, bat. Euskadi Kebab, bi, Denez, bost. Euskadi Kebab, iru, Denez, sei.
Zazpi eta lau, denez aurretik. Eta zortzi, denez aurretik. Zarea bizi erdu, Txen. Bederatzi eta sei. Denez. Amar eta zazpi. Denez, Tamaika, Euskadik bat bederatzi.
Amazazpi, denez, amar, Euskadi Kebab. Eta sakea kanpora. Amaika eta Amazazpi. Denez, nombretik. Amairu eta hemeretzi, denez aurretik. Hogei, denez Euskadi Kebab amairu. Eta hogeita bat amairu denez irabazle. Zorionak, bi ekipoek! Se necesita una poca de gracia para mi país, ahí arriba, ahí arriba. Para bailar la bomba, se necesita una poca de gracia para mi país, ahí arriba, ahí arriba. Arbitro prest dago, ekipoak non daude. Sugar eta Baserri, zelaira mesedez, kantxara. Eta aurrera partidakin, aurkezpenekin, hasiko naiz. Eta aldatik eta kioskotik gertuen, Sugar! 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 Eta bestaretik, kioskotik urrunen, Baserri!
que te voy a dar es cuando me por la ribeira. Descalcinha con la arena parece una viajera. Descalcinha con la arena parece una viajera. Ondinhas de guerra, no te vas a viajera, que te vas a marear. Ondinhas de guerra, no te vas a viajera, que te vas a marear. Partiduari hasiera emango diogu, baserri sakea. Montzarekin, lehen tantoa ordezko jokalariak ezin du ikutu badoia. Markatu, baloi bat sartu da zelaian, horregatik eten du arbitroak. Sentitzen dugu, baina ezin da jolastu, beste baloi bat bali dago zelaian. Hor, inguruan gabiltzatenak, mesez, kontu zibilik. Oso ona defentsa hori. Bueltatu da klasikoa. Zortzi eta lau, baserriren alde.
Y organizamos el viaje a Barna. Que alguien me siga el rollo, porque a mí estoy en el mundo. Kirri. ¡Vamos de puta! Sugarrek lortu du tantoa, 8-16. Kanpora, 9-17. Kanpora utzi da. 17. Amaika eta 17. Hori gehiagi izan, ja, hombre, hori gehiagi. 12 eta 17.
beste tantoa, Sugarretza. 13 eta 17. Kontuz ibili. Hor, harria da baina, 14 eta 17. Barruda sakea zuzena. 15 eta 17. Sortzi eta bagoz. Hamasei eta 18. Amazazpi eta 18. Emozioa jotzen dikoa partido honetan. Puntu batera jarri da. Emeretzi eta 17. Sorte Camerete. Bakatu, ez du baimena eman atera izateko epailea. Arrigo atera behar da.
pasain da, eta era oso ona ez da izan, altxatzekoa, hogeina, tanto batera, tanto aitelunak irazten du partida. Musikari gabe, tentsioa entzun ingo dugu. Sartu egin du tantoa. Animatzen da jende guztia pilean sartzea. Kanpotik garen nahi bali bazue sartu. hasiera emango diogu, eta gogoratu alde baten dazkegula Iturri taldekoa. Estaldetik, beltzez jantzita, eguzkidore! Ez naizena oso normala inoen, ez nazadure, alaro xaman bizibezela, nainuko inezkeko dela, ez aldaizenko suposo zela, eukilotzetan bizibidela. Así egingo da partida.
eta ba. Bikairo. Inda. Eta ane esaken. Bakiliaz kanpotikan pasada baloioi, horregatik tanto da euskido balen aldekoa. Ia ba, ze izan da? Arbitroak dio, barruan izan dela. Zortzi eta sei. Eguzkilore aurretik. Zazpi eta zortzi jarri du markagailuan Alaitzek erremate horrekin. Zortzina ados bi talde.
Mila esker, eskatxa. Mila esker. Zaten zaigu. Behatzilean, esaten gire. Zintzo demonio markagarioak egun osoan. Amar eta bederatzi. Amabi eta maika aurreratzen da Iturri Taberna taldea. Amaia. Amairu eta amabi. Iturri aurretik. Amalau eta amairu. Amalauna berdinduta. Amabost eta amalau. Pasa dute. Amasei eta amalau. Eguzkiko de horrenik. Kanpora. Amaseina, berdinduta. Pasaina.
Eta 16. Sakea ezin da rematatu sare gainetik. Sare gainetik. Hori, baimentzen ari gara, ligila osoa. Entonces, olaztu zuenak ere baimentzen dira. Hemeretzi eta 16. Hemeretzi, ez 20 eta 16, Euskiloneren azken sakea. Hogeita bat eta 16, Euskilorek irabazi du partida Iturriren aurka. Eta hurrengo partida orkestu goizuet. Alde baterik eta Barajas, 3 taberna. Para ezin daren ikizin esan, ikurrak hartutak abintzegan, la benean, irupetan, mugimendu hau sortu zan, zuen zain zega, sono sistema guztietan, talare, buku azuli, bai azuli, bukaren azuli, zentetan, azuli, bai azuli, bukaren azuli,
Eta bestean enigan eguzki taberna. Eta bitatea prez, partida zera doa. Torneo biekitoi.
Eguzki 11, Hiru Tabernak 6. Eta 12 Eguzkik. Hamalau eta 6, Eguzki aurretik. Hamasei, Eguzki, Hiru Tabernak 6. Hemezortzi eta 7. Hogei eta 7. Eta hogeita eta 7. Eguzki, irabazle, mila esker, bi ekipoei! Eta horreko partida abieztu baizuet. Kioskotik Urunen, Urdinez, Elorri!
Euskatik urbilen, Baserri! Apazen! Eta bi ekipo artez, partida aztera da! Zortea bi ekipoek! Azte errematea, falta botatzen edo, daza. Sarean geratu zaio errematea. Lau eta bat. Berriro sarean, alegina, bost eta bat. Sei eta bat. Zazpi eta bat. Lotzen dira zapatila. Lokarri luzea da zera. Barruak. Zortzi eta bat. Beste zapatu da hauteko. Sareko borrokan, garaile bat, baikoz, behatzi eta bat. Hamar eta bat.
Elorri den bigarren tantoa, 2-11. Hiru eta 11. Lon jarri du. 12 eta 3. Bost eta 12. Kanpora 6 eta 12. Ekipo osoak errematatu du. 7 eta 12. Cable de defensa que no se lo había manejado. 13 eta 7. Oso no jarri hor Ioritze. 14 eta 7. Amagost eta 7. Zortzi eta 15. Bederatzi eta 15. Hamar eta 15. Bere borna psikologikoa dago, jokuan. 16 eta 10.
Zazpi eta hamar. Hamaika eta hamazazpi. Hemezortzi eta hamaika. Hogei gontan, eta gaietu da, hamabi eta hemezortzi. Ies egin duen eza, ja justu baloia zegoan entorkia. Hamairu eta hemezortzi. Hori da defenditzea, hori. Hanbora, 14 eta hemezortzi. Emberetzi eta hamalau. Zaio atera maiak. Hor konektatu dute, Jorit Zaza. Hamabost, emberetzi. Hogei eta hamabost. Tanto importantea zan hau. Azken sakea baserri iztutak. Amasei hori. Hamazazpi eta hogei. Hemezortzi eta hogei. Zentanto aitea da. Hogeita bat eta hemezortzi irabazi dute baserri tabernakoek. Elorriren aurka, zoriona bitaldeek.
partida aurkeztu baizuet. Alde batetik eta Kezkotik Urrune, Eguzkidore! Eta egin aukariak, Kezkotik Urrunen, Mendialdez! Alba urtik! Eta hasi da partida!
2:05. Mendialde aurretik. Sei eta bai. Azte giroa, azte gau giroa. Zazpi eta amabi. Hiru eta amabi. Amairu eta zazpi. Hamalau eta zazpi mendialde aurretik. Hamabost eta zazpi. Zortzi eta hamabost. Euskiroren daude sakea. Hamasei eta zortzi. Zortzi eta zortzi. Basain da, baloi hori sarea. 9 eta 18. Anbora jitzaio ematea. 10 eta 18. Amaika eta 18. Ezin izan du batxa. 9 eta 11.
12:19. Kontuz, leheneko ondo jarri hanka bat bestean aurretik. Beste lautarra jango zuen. Amairu eta 19. Amalau eta 19. Hobe bide erdian eskartzea. Kanpora! 15 eta 19. Hogei eta 15, tanto batera geratzen dira Mendialde taldekoa. Ez dute lortu da, 16 eta 20. Kanpora, 17 eta 20. Haze betxa! Emezortzi eta 20. Haze betxa dute. Ez duten ardurai, garbi da. Kanpora gutzaio, 21 eta 18 azkenian irabazi dute Mendialde eta Arnago. Eguzkiloren aurka, zorionak bitalde kiroltasunan gade.
Lehenengo partida orkestuko dizuet, alde batetik eta beltzez, kioskotik gertuen, Eguzki! No me importa lo que de mí se diga, me gusta su vida, que yo vivo la mía, que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba y vuestra no viera, bebiendo, fumando. Eta gaien aurkariak, Urdinez, Iturri! Again! Sorteo mi equipoi! Eta arbitra eta bigitiko nahi dutenen, aztekera! Apache! Hasiera emango diogu partidari. Eredo Santia salto egin du. Bat eta huts. Bana makaren joan. Eta bat. Markara joan, jendean txaloa hori entzun nahi ditu, bai? Hiru eta bi. Lau eta bi. Zenaidek, Duruz! Bota nahi izan du da motzei. Hiru eta lau.
5-3. Opariak alde bintatik. Lau eta 5. Oso noizik. Nahikoa induzua bait. Kanpora jute zaio Estebani. 5 markagailuan, empate a 2, berdinketa. Bloqueoa Jolanderrena. Izugarria alaitzen defensa. Serie dago, partea politia ikusten dira. Zuzena sakea. 7 eta 6 aurretik Iturri. Bakamena ere eskatu dio. Barruan. 8 eta 6. Zazpi eta 8. Momentu aiatu da eskertzeko nire ondoan daukaten lankidearen lana. Demetrio markagailuekin, egun osoa. Eskerrik asko bebe. Bederatzi eta 8. Bederatzi eta 8 Lumaitek eguzkiren alde. Amar 8. Bederatzi eta 10. Markatu momentu bat, 11-8. 11-8.
hori ondo hau, 11-8. Zera alde salbatu dute, izan duten pasa, zarea, 12-8. Kanpora, jokalari berak, barruan. Kanpora, itortu du jokalariak. Kaixo ama, 11 hilabete, 11 horri, 11 saiakera. Babikoz gauzan ez den esateko dauzkadanak, eragotzen adierazten. Beti bultzan aurkezu egitzea dematera. Arazoi aurre egitea. Neuretzea nahiko nuke, hartu dituen erabakoa, oso eskalako bide batetik egin aurrera, eta ezinezkoa zitzaidala zera ipatzea. Orain kontatuko nizkizute hainbat gertatzen. Zenbatetan ikusi zaitudan bertatik baina urrutik. Zenbatetan ies egin lehorren zen besarkada bat emateari, betu nintzelako zure ganatuko zenituela nire oportunitasunak, ez da, ezin egonak. Halaxe zen. Bizi poza eman beharrean, zona bat gehiago. Zorion du dio, zoriontzeko aja. Mailu eta ama. Askotan amestea ere nahikoa zen. Aspaldiko lagunak ere bertan dira. Eta bai, zutaz ere itzein dira. Eta nire baitan itzuli bat bete gabe geratzen da kulturetan dira. Zure begira gara aldeta. 14 eta 10 eguzki tabernaren alde. Zene besoak, zene begia zurekin batera. Bizitzak ezin bestez apurtutako gure arteko katea berregitea. Behin, eta berriro. Luze joango dago berrizitzean elkartzen. Bitartean, daukagu aukera hor bat tarte honetan aurkitzeko. Badakik egaia bizea dela. Netetxua, baina itxaropen hau. 15 eta 10. Bazen garaia da. Babai, azkenean amaitu behar. Eta zine egiten dizu, zera azkeneko izan. Musu eta esarkade arraldo ibatzu horitzako. Eta jakizu, nintere maite zaitzua. Bihotz-bihotzez, Mikel. Soriako espetxetik, Mikel Arretxe Salvi. 17 eta 10. Zortzi eta 10. Kanpora utziari. 19 eta 10. Hogei eta 10. Azken saia eguzkiren eskutan.
11:20. Hogeita bat eta 11, guzti nausitu da, Iturriren kontra. Zoriona bitaldei, giro honean dikoa. Eta horreko partida aurkeztu baitzuen, alde batetik Burdinez, Sugar! Eta behien aurkariak, Naranjas, Iru Taberna! Gara ezin garen honezin esan, bilkurak adutak abiltzenan, bata besten alda benean. Irupetan, mugimendu hau sortuzan, zuen zerko zega, zuen sistema guztietan. Alare, zuazutik, aimazutik, Zutik, Iru Taberna, zutik! Partido honen bukaeran esango ditugu bihar goizeko, eguerdeko 12:30 arte ongo diran partidan. Lehenengo 16-renak, lehenengo kanporaketak idatzita geratuko dira eta esango ditugu partidu honen amaiera. Eta Iru Tabernaren aurka azken partidan, ligillako azken partida da. Gaurko azken norgehiagoka Sugar!
taberna aurretik. Barruan. Kanpoa. Barruan. Bina. Barruan hiru eta bi, aurreratzen da Sugar taldea. Ez da pasatu nahi zen, ez da egitzen, zer gertatu zaion, lau eta bi. Hiru eta lau. Hiru eta bana, hiru. Launa berdin dugu partida, hiru eta berna. Bost eta lau, Sugarren alde. Sei eta lau. Zazpi eta lau. Barrura sartu, Juanillo. Bost eta zazpi. Sakez ere urrengoa, sei eta zazpi. Zuten den beretu dira, el puto amores, esan ez. Zazpila! Eta sareak garatzen zaio hau, zortzi eta zazpi. Zebadoia jarri du, Nereskak, zortzina! Zatuantza ezkerrez, bederatzi eta zortzi.
Berdinduta partida, bederatzina. Oso ondo jolazen egia, oso ondo. Hazi, zenbat ikasi duten azte dute. Hamar eta bederatzi. Aleginak hori du hemen, aleginak. Hartu beste baloia bitarte. Segi dezagun. Ez, txek, hori bat. Amigo. Ona. Sartu eta, 11 eta bederatzi. Barrua! Haze rematea. 10 eta 11. Izan du defendido. 12 eta 10. Amairu eta 10. Amalau eta 10. Amabost eta 10. Ez izun gehiago alegin horrek. 16 eta 10. Barruan, zintan gainen, hori da kalkulatzea. 11 eta 16. Ondo jolastuta gaia, ez gazte beteta finalea jo. 12 eta 16.
Unitzaio, Sugar taldeko bidai. 13-16. Amalau eta amasei. Zaizke gauza gateratzen Sugarrekoen. 15 eta amasei. Orain bai, zuloa bilatu dute. 17 eta 15. Hemezortzi eta 15. Hemeretzi eta 15. Hamasei eta 19 dute Tabernakoek. Sake zuzena Mozart. Profesionala zirudi. 17 eta 19. Hogei eta 17. Azken sakea. Ez da sartzen. 18 eta 20. Sartu presio gehiago. Arruan da. Hiru pituetan. Eta hori da markagailuan. Tanto baten jolastu dute partida. Venga, venga, venga. Guazen, Romenik! Ea, buena! Arruan da. Sugar, gaiendu da, irutan kontra. Esaten hundi, beste azte bete eta finalera, hauek. Zoriona bi ekipoei. Kaixo adiskideak, prest zaudete eskuarrokarekin, zuen ezuren dantzan jartzeko. Yeah! Eskuar rock and rollin'! Orain esango deu biharko gurutzaketak nola geratuko dira.
lugar. Lona Otarra, ¡Aupa!